Ikusten dudanez, senperen garrantzia handia du pilotak. Bai, eta batez ere, sistera hemen sortu baita. Sistera? Sistera senpertaka da. Senpertarra da? Bai. Aiba, hori ez genekien, pentsatzen hori Euskal Herrian baina senpertarra da. Sistera, sestoa, senpertarra da. Eta nondaka jatorria horrek? Hori da gazte bat, 1850 urteetan, Gantxiki izenekoa. Gantxiki? Eta berak sortu zuen sistera. Garai batean zen borda batean, beraz Donamartia bordan. Aitatxi batek zuen txaskia, lehenik zen gereziak, sagarrak eta bitzeko. Eta beraz berak pentsatu zen zergatik ez, pilota batekin. Bai, eta entxeatu pilotan ari zen. Eta lehen ziren lajuzko eskulajoak, eta beraz nolaz pisua zuten. Berak hori hautatu zuen. Zertan, indar gehiagorekin botatzeko pilota? Indar gehiagorekin botatzeko eta ez besoa akitzeko. Joko aldatu zuen urgen asmaketako. Hori esan behar zuen, ezta? Senperen. Asmakiz nederra, senperen. Hori da. Beraz, zure paimenarekin, hemen txera dauzkagu sisterak, senperen sortutakoak eta mundu guztira zabaldu direnenak. Hori da, beraz, mundua hasten da senperetik. Hori da. Gantxiki esker. Gantxiki zen, aiton bat edo gazte bat? Ez gazte bat, 13 urte zituen lehen sistera asmatu zelari. 13 urtekin sortu zuen lehen sistera. Sisterarekin gaur egun hemen senperen zertara jolasten duzu. Hortan bi modalitatetan aditzen algira. Lehenik paretaren kontra, hori zen jogo joko garbia. Joko garbia. Eta ere zaten alda egebotea, beraz hori da tenis moduko bat. Eta hor badira 3 sisterako jokalari, eta 3an, eta anartean badira ere sakalariak eskuskanak dira. Hori da. Beraz, bi modalitate daude. Bat, joko garbia dela simplena, pareta fraltoira botatzera, eta beste arrebotea dela tenisaren antzeko esan dezakegu. Eta nik hemen zertan harrapatu zaitut. Sake batzuk egiten. Oso ondo. Etorri naizela eta kasualitatea aprobetxatuaz, lagundu zaitzaket? Bai, Bueno, primero, zuk esan, ze bilagunakarra izan da, lotxearik ez dut, eta errebote jokatzen ez dakit. Beraz, sisterarik ez duzu beharko, eta beraz ogalki pilota bat hautatzen duzu. Aha, hemen txutziko dugu, Hemen pumpe bat. Bai. Eta jo, badira 32 metro hortik. 32 metro, eskuarekin golpe bat emanez, pareta jartzen du, bortitz eta on. Hori da senpereko leloa. Hori da, senpereko leloa. Denak gira bortitz eta denak gira on. Beraz, golpeak ere izan behar du bortitz eta on. Hori da. Nahi dozunean. Ja, ondo. Bale, ordean da, botea eman eta eman, ez da? Bai, abiadura pixka bat hartu eta... Bai, hori da. Bostek, pixka bat. Bueno. Enaiz erori, importantea dela hori. Bueno, hemen txola pixka hartuta. Ez da reza, Ez. Behatxipiari mandiot. Girola hondi behatxipi izorratu da. Bueno, laiko ongi. Piskat desbideratuta, atera da pilota, baina, baina. Bueno, aldentxe, azken sakea. Bueno. Bospetko? Bai, bosteko. 32 behar dira, baina. Probatu dezakegu sisterekin. Erakutsiko dira zu piskat nola ibiltzen den. Hau, janztea, ez da? Lehenengo gauza janztea da, ez da? Hori da. Piskat horra jarri eta itxura behintzatu nahi dugu. Hor bauzu pilota bat. Pilota bat, hemen badu, pilota bat. Ara joan eta beraz urbildu eta bota. Eta zuri itzuli pilota. Osea, zu botako diazu pilota niri eta nik botako dizu pilota zuri. Bai. Bale, bueno ba, abentura honetan lagundu nazazue. Bani joani, hemen txe, pilota hartzea. Bueno, bortitz eta on, suabe eta on, Hoi, hartu behar da? Lehen pumpean bota behar da. Beraz, hemen jotzen dunean? Hop, eta bota lehen pumpean. Karo, ostia. Suposatzen da hartu dula eta itzule behar dut. Bai. Bota! Beste bat? Mirande, nahi zonean. Haupa. Bai! Ia, bota beste bat. Ia!
Oso ondo botata jande. Baina nik uste errebotea zela nirea, Sextua baino, hau baino, salabardo bat jarrantzako lortu nuke. Eta joko garbien pixkat egiten badugu, ez dakit, pixkat gutxinez pareta barruan sartzeko. Bai, noski. Bueno, nintxe. Bueno, oso ondo. Pentsaten eman niola, baina ez dioten barra. Bota zu. Eskerrik asko. Eskerrak, herri honetan jende hona badagoen. Bueno, ba, nire metxe gelditzen nahi Janderekin, joko garbi ikasten eta gora senpereko pilotalekuak. Ja, ona.